weather is frightening, the thunder and lightning seem to be having their way. But as far as I'm concerned, it's a lovely day. Gaurkoan Bilbo hobeto ezagutuko dugu, eta horretarako gaurkoan ez dugu behar izango eskotxerik, ez metrorik, ez da autobustik ere. Izan ere gaur, Bilboko itsasadarrean zehar abiatuko gara, hain zuzen, Bilbouts izeneko ontzi honetan. It's a lovely day. Esandakoa, gaur Hamaikako langileok garraio publikoa alde batera utzi dugu, gaurkoz behintzat eta bestelako medio bat hartu dugu. Zein itsasontzia, hemen ikusten duzuen ontzi honetan gaude, Bilbouts izeneko itsasontzi honetan, eta gure ondoan Javi, berak kontatuko digu zer nolako ibilbideak prestatzen dituzten Bilboko itsasadarrean zehar, eta batez ere, zeatan ikusten duguna. Javi, konta iguzu, Bilbouts noiz jaio zen, printzipio ze asmorekin, zelako evoluzioa izan duen? Bueno, principios Bilboko ibaia ezagutzera emoteko, kapoko atzerriko jentea ditze. Daukagu hiru bidai mota, normalean egiten duguna da astean zehar, astenetik ostiralera, eguerdiko ordu batetan hasita, ordu betiko bidaiak. Asteburuetan, batik bate goizeko 10:00 Bizkaiko zubira arte joten dira. The clouds broke. Eta gero daukagu beste bidai mota bat, hirugarrena dena bidaiak edo zera klienteak edo nahi duen bezala prestatzeko. Bereziak, ez? Irakurri izan dugu lehen. Horrek zer esan nahi du? Zer egin daiteke ontzi honetan? Dena kongresuak edo eskontzak egin dugu batik bat, despedidak ere. I can see where you and I could be cozy and warm. Let the rain beat Konta eguzu zeo zer, zein da egin duzen ibilbiderik bereziena, edo anekdotak izango dituzu, eskontzak egin dituzue, despedidak ere bai, kongresuak ere bai. Konta eguzu horietako bat, besteak beste holan berezia izan den batean bat. Bereziak gogoratzen diat, uste dela, orain dela 2 urte, izan datu zutenean Bilboko zemekutsuna hori, bai uste dela, bai orain dela 2 urte edo, izan zen. Da, bueno, hemen genuen bidai berezi bat berarekin, oso jente desberdinakin ez. Epatu duzu, Bilboko itsasadarra ezagutzea dela helburua zen finean. Zer da, ibilbide honetan zehar bisitariak ikusiko duena? Bueno, ikusten du aldaketa hemen duna ibaiak gaur egun, lehenko orain dela azkaneko urtietan. Dena ematen du lehenko industrian gauzak, oingo aldaketak. They broke and oh, what a break for me. I can see the sun up high, though we're caught in the storm. Ontxe momentuan adibidez gaude Noruega parean, deitze zaiona legura eta deitze zaio Noruega lehen atzinean eguzarean ona heltzitzen diralakon Noruegatik bakailuak hartzen zuten utziak. Bizka eta horrenago dago metroaren bigarren pasabidea daguna ibaian azpitik. Lehen egon zantokia Euskalduna Jauregia eta horrek, dagoen tokian Jauregia orain. Ego astilleroak Euskalduna astilleroak zeudanak. Ezalei ze lan emote zan duen herriari lehen martxan zeudenean. Milaka lagun onte ziren hor lanean, lehenengo rekonbertsioa zutenean Euskadin, ze gertatu zen. Milaka lagun parora, probetzirea askuntzako,
Eta gaur egun uste dut, barreruko ziko dugula La Navalekin. Orain garamaten jarrera berriakin. Galdetu asko ditzen dute, industria asko, da jente igual asko lehentik etorritan zen dugu, orain bueltan etorri gautzen aldaketa handia, nabaritzen dela induna. Lehenengoa izan zen, urriaren 9 ingo du 4 urte. 4 urte horietan ez dela asko bez, nabaritu izan duzu aldaketa handia hirian. Bueno, San Mamés berria, horre zegoen. Antzalan horiek, hemen daudenak honen berria ditu, orain dela 2 urte edo jarri dira martxan. Bueno, badago nabari Iberdrola torrea. Zeuden gu hasi ginean, zerak, sustraia jartzen. Zekarpen egiten dio zerbitzu honek Bilbori, ez? Bilbo ikusteko modu asko daude, aipatu dugu metroa, autobusa, kotxea, baina ez, itsasontzi baten gaude. Zekarpen egiten dio honek hiriari eta oro har turistei? Bueno, nik uste dut, Bilbo ezagutzea beste mota bat dela. Oso desberdina da, lurretik jutea, begiratzen da, itsasotik beste ikuspuntu bat dago. Oso desberdina. Jente asko dago, bilbotarrak esan jarrez, etortzen dira bidaia eta ze desberdina da gauza, ikustea lurretik edo itsasoz ikustea. The way you sing off key, the way you haunt my dreams. No, they can't take that away from me. Zanolako jendea etorri hoi da honetara? Denetakoa. Bilbotarrak, atzarritarrak, Giputxa bai. Naiz eta ez hon hartu eurek, ez? Bueno, kostatu itzen zaio ez. Norbaitek esaten dugu San Mamés berriarekin, laizter segundara ez. Errela bai gu ez. Zer da jendeari gehien gustatzen zaiona, ez? Gauza asko ikusten dira ibilbide honetan. Normalian jendearen zatzin da bereziena edo? Nik uste dira dena. Baina ongo da, zerbait ez dakit San Mamés, batzuentzat, bilbotarrentzat behar bada. Bai, nik ikusten dutena zela, jente guztiak gehienen bat, esaten dutena oso bidai polita dela. The way you sip your tea, the memory of all